Gabon eta ongi etorri gaurko saiora. Gaur gurekin, laugarren bikoizketa lehiaketaren irabazlea ditugu. Sari zoragarria irabazi dute Paradisura. Bi pegaldiak, luxuzko ferria, zer espero duzue bertan? Ba ez dakit, boz izarreko hotela, kristona. Niri txangoak egitea, zaldiz adibidez. Nik lasai eguzkia hartzea. Xoxoalena, kriston bidaiata. Niri gustatuko litzaidake bertako janaria ezagutzea, daztatzea. Zurrumurro batek dio, ez dela izango zuek espero duzuena. Hau alda gure hegazkin bidaia bipa? Hau da luxuzko ferria. Hau igerileku olimpikoa. Hau gozea. Hemen dago jatetzea. Dago jatetzea. Hemengo janaria, hau nazka. Hau da, gure hotela. Ze ondo hemen, Maria Kristina txikila utzi du. Izar baino gehiago, posik ez. Igeldoko saldiko maldikoa gehiago mugitzen dira. Aiene, hau beldurra ematen dit. Hau da eguraldi ederra, Krema, ez du inolako grasirik. Eta orain hoberena, lokatz bainoa. Bidai hau, kakandi bat. Behintzat, mintza praktika egin dugu, lagunak ere bai. Hemen aipagaia da, euskara noski eta beste gisa batea erranik. Aipa nazazu gutiago, eta mintza nazazu gehiago.